bueno, besterik gabe labur, balorazio bat egin dugu gaur Urkullu lehendakariak aurkeztu egin duen gobernu programarena. Egia esan ezer berririk ez du plazaratu eta hau emandako azalpenetan ere ez dugu ikusi ez lehenengo interbentzioetan ez bigarrenean ez da hirugarrenean ere, eta hau da harrigarriena, ez dugu ikusi ezer berririk aurretik ezagutzen ez genuenik. Beraz, nahiz eta ikusi ez duela babes nahikorik aurrekontuak ateratzeko, hala ere tematu egiten da gobernu programa batean non aldez aurretiko akordiorik ere ez daukan. Programa honen titulua da 1000 egun, eta aurretik ere guztiok egin izan ditugu balorazioak egunekoak. Eta guk gure horretan izan behar dugu berriz ere, gure balantzea, ehun eta gutxi egun hauetakoak dela oso decepzionantea dela Eusko Jaurlaritzaren talantea eta jarrera. Batetik, ikusita zenolako emaitza izan duen orain arteko politikak, ez duelako birajerik egiten, ez du mugimendurik egiten, bere horretan mantentzen da. Eta bigarrenik, 3 mito jauzi izan direlako. Lehenengo mitua da gestore onak direla, ikusi izan da ez direla gai ez da beraien langileen soldatak kudeatzeko ere, beraz kudeaketari dagokiola mito bat jauzi da. Bigarren mitua da kapaz direla akordioak lortzeko, eta ikusi izan da, begibiztan dago ez direla gai. Eta hirugarren mitua izan da modu bakarra dagoela herri honetan politika nazionalista egiteko. Eta begibiztan dago ez da legia.